naturak bizi nahi du. Eta egiten dizkio alukeri asko, eta egia da horrekin ez dugula guardiak etxi behar, baina bai emate izu, bai kortasunako itxaropen bat, esateko, bueno, baina gauzak ondo egiten hasi ezkio, rekuperazio bat ere posible da, eta uste baino azkarrago gertatzen da. Da, lau urte, asko dira edo gutxi dira, hasi, abia, bertan ari ziren entzako, aurrenek urtea zan, negargarra, ja. De, irugarren urte, laugarren urtean azten dira ikusten, koralen arrastoak, koral txikiak handitzen, eta ja, horrez, eta, bueno, ba, momentu batean ja, hobetzea espektakularra da.